Zan, gaztelana jende gana, no? Bertako umia bakarrik, dana euskara. Trenbiria, Pamplonako trenbiria itxea, jende erdalduna etorri zan. Danak ikasi zuen euskaraz. Men, gara eskotik, dana kanbietu ega. Leno dana euskazit zen. Gara ibatian dana euskazit zen, hemen. Jo, gerra atea zan. Ila dana erderaz. Hemen denon lana euskaraz zan, eta gero hasi zan, kanpoko jendea etortzen, total dana erderaz. Hemen urte asko izan duia, euskaraz ila etzan haitzen. Eta etortzen zan astelenero, Cáceres-tikan autobus bat. Extremadura, Andalucía, Castilla-La Mancha, León, bueno, Castilla-La Mancha, Castilla-León, Galicia, Santander, danet, katalanak, hortzen, Rioja-nuak, Naparrak, Amanta. Guk motivozko erreginan ian, berroiko amarkadan, lastartek izango zetxun igual, basarritar guzti kontatu, kaletarrak, oiluak eta bellak eta 1500 biztan lehola. Eta, karo, hemen izan zan kristu abalantxan, berroita amarreko amarkadan, batez ere, eta iruru gehiena bai, bai amarkadan, eta azizan, ba, putakitu, laroita amarrean ola, ba, 15.000 izan zan, Usurbilen, por ejemplo, eta subitan, kanpoko jendeik etzion da euskaraz hitz egiten, baina hemen hainbeste jende torri zan kanpoan, nahi eta nahi ez, dana erderez. Lasartean otzo gutxi hitz ezan, kalian euskaraz, da hori jan batez. Da Usurbila joan, danak. Subita joan, danak. Geo, klaro, beste aldetik galaz ire egiten zuen. Galaz ire egiten zuen, urte aztolkatean. Egizu jendia bildor pixkate bai, eta... Galaz hitz zuen bai, galaz hitz zuen. Galaz hita gendeukan? Lehen galeraz hitz zuen, eta erderaz derri horrez. Da nahi bihartzen erderaz. Bai, erderaz hitz birra. Eta kastiatutan pupitretik ganatea, eta pasiluenan karalzol kantatuaz. Konfiantza zean dakien, bai, baina beste entzian, Krista Ostellak, kai buena eta pam, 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 dana. Zatik, bildurra zen duen, zon zentzian beltan zailtzena eta haulen kristiano, laizte, zati zen eskolan, arrabatzen mazit zen izketan, haulen kristiano. Jo zinei golat, pa, haulen kristiano. Jore bai, jore bai. Umien itzan, eta emakume batek matrangeko bat eman zian, porque euskaraz itzen nulako, malasik jasean. Baina noski zaila da, porque zu euskalduna zea, etxien euskalduna euskaraz hitz egiten zu, eta nahizik eta behin, ba, hombre, ateite zezu.